Gaieko Foru Diputatua, Koldo Mitxelena, Gaieko Foru Diputatua, Koldo Mitxelena, Kulturuneko zuzendaria, herriagintariok, epaimaikideak, jaun-andreak, arratsaldeon, ongi etorri, Xabier Lete poesia lehiaketaren inguruan, gaur hemen anaituta, gurekin elkartu, zareten guztioi, eta lehenik eta ben, zorionak irabazleari, Nerea Arrien Elordiri. Zorionak benetan, eta eskerrik asko Nerea barne baitako giza aberea, poesiaren bihotzean loturik, atera, askatu eta hitz guztiz erditurik eman diguzulako. Guztiz eskertzekoa da, zoonomia honekin egin duzun urtetako lana, egin duzun biluzketa ariketa hau. Da guztiz zoriontzekoa da, gaur merezimendu osoz jasotzen duzun saria. Bete dira, 10 urte, foru erakundeak saria hau sortzea erabaki zuenetik, denbora ibaiko urak izutzeko moduan presaka doaz, baina Arkimedesen jarraitzaile sutsuek dakizuen bezala, urak poeten bustinezko gorputzak eraman ditzake, baina ez gehiago. Urak azkar eta indartsu doaz, eta hala ere itzuli dira poeten gutunak, itzuli dira haien poemak, itzuli haien kantuak. Horra Xabier Lete poesia sariaren indar fisikoa. Azken 10 urtetan dena aldatu da, baina poetaren oroimenari eusten dio. Errotu egin ditu bere amaigabeko kantua eta belaunaldi berrien olerkia. Biak lotu ditu, oihartzun beraren baitan sendo. Den aldatu da, hamarkada bakarrean, baina Leteren inspirazioak, ahalmen naturalak, ez dakit, haren goranzko bultzadak, behin eta berriro ateratzen du, behin eta berriro itzuli gizonezko eta emakume sortzaile berrien jakinduria, haien esperientzia, haien lana, haien taupada, eta taupada egiten duen bihotz bat. Eta hori ez da aldatu, eta ez da aldatuko. Xabier Lete poesia saria munduko ibairik indartsuenen antologietan azalduko da. Goimendietan jaiotzen da urtutako elurretatik, eta bidean jasotzen eta bultzatzen duen transmisio bizia ematen digu, gu ere lehengokoen iturrietako urekin nahasiz batu gaitezen ur horietan aurrera jarraitzeko, ibai goitik hasi eta gaur garen itsasoraino. Kultur kate horretan arduradun jarraian, ibai ertz bizi berezi honetaraino hurbilduko zaigu Arkaitz Milan kulturako foru diputatua. Berak hark hartuko du hitza orain. Mesedez, Arkaitz, zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko. Eta arratsaldeon guztioi, hemen zaudeten gutxioi eta etxetik jarraitzen gaituzuen guztioiei. Beste behin ere, plazer handia da niretzako Xabier Leteren izena gogora ekartzen digun ekitaldi hau antolatu eta aurkezteko aukera izatea. Pasadira, Leteren heriozaren 10. urteurrena ospatu edo hobe, gogoratu eta faltan botaz aitortzeko egin ziren guztiak. Batzuk zintzoak eta sentituak, beste batzuk ez hainbeste. Gaur hemen biltzen gaituen ekitaldi zume, baina sustantzia dun honek, bazuen ibilbidea urteurren hori iritsi baino lehenago, eta etorkizunean ere hala izango duelakoan nago. Euskarazko olerkiak baditu hainbat berezitasun, eta horietako bat esango nuke badela euskarak hainbat euskaldunontzat duen karaktere intimo eta sentitua, ez ordea zirkulo pribatuan mugatzen duena, poesiak lantzen dituen hainbat bide personal transmititzeko garaian, atmosfera berezia sortzeko gaitasuna duela. Barne mundu intimoari buruzko bide horiek azaltzeko pareko gutxi zituen Xabier Letek. Bestalde, urtez urte, Kultura Sailak, Gipuzkoako Diputazioak alegia, Xabier Lete nazioarteko poesia sariaren makineria hori martxan mantentzeak
Olerkien sortzaileei euskarazko literaturaren itsaso nahasi horretan, nolabaiteko estaldura portua eskaintzen diela pentsatu nahiko nuke. Horrela, aurten lehen aldiz, emakumezko bati eman dio saria epaimahaiak, Nerea Arrieneri alegia. Balizko kristalezko harresi bat eraizten dugu horrela aurten, bizitzako anbito guztietan ematen den justiziazko pausu hau euskarazko poesiari behin ere iritsi zaiolarik. Bazen garaia pentsatuko dute askok. Nerea Arrienen zoonomiak, sariaren 6. edizio honetan, poesiak ematen dituen aukera zabalak adieraziz bere piztiario edo bestiario personala, sentipen eta bizipen personalen kanal bihurtzen digu. Berezia eta gomendagarria, dinamikoa, minimalista eta divertimenduz eta plazerez irakurtzen dena, esaten dute adituek. Amaitzeko, eskerrak Lourdes, Itxaro, Igor, Joserra eta Tereri. Beste bien ere, Xabier Leteri olerkiaren gorazarrea bitarte omenaldi hau egiten laguntzeagatik, euskarazko poesiari eta sortzaileei bide ematen jarraitzen laguntzeagatik, eta noski zorionak Nerea, Gipuzkoako Diputazioaren izenean eta neure izenean baita ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez da dudarik, Xabier Lete poesiaren historian geldituko da. Ez hori bakarrik, poesiaren historian bizirik dago, eta YouTubeen ere bai. Haurrak, euskaraz hezitzeko ikasmaterialak eta ipuinak sortu behar izan ziren, 70-80ko hamarkadetan. Xabier Letek eta Lourdes Iriondok ikastetxeentzat eginiko ipuin klasikoak euskaratu, zuzenean antzestu, kantatu, eta bideozinta grabatu zituzten Jaurlaritzak eskatuta serie bat egin arte. Betiko ipuinak aurkitu aldira hor, Txokolatezko etxea, 2 anaia eta sorginak, 7 antxumeak, 3 txerrikumeak, euskalduntze prozesuan biziki hartu zuten parte eta piztiario ederra osatu zuten haiek ere. Oso baliabide urrirekin ezagutuko dituzue. Honezkero bideo horiek sarera igo zituztenetik ia denok ikusi ditugu eta ez behin bakarrik. Otsoa eta Txanogorritxu ipuinaren antzezpenak eta grabazioak esaterako YouTube webgunean gaur bertan begiratu dut eta 1.000.000-tik gora ikusaldi ditu. Hortxe ikusten dugu Benito Otsoa mendia dabil. Janik ez du aurkitzen mendian dabil. Benito Otsoa gozez erdi hil. Janik ez du aurkitzen mendian dabil. Oinarrizkoak dira, baina sinesgarritasuna eta benetakotasuna dute. Gure jostailu zaharren parean xumeak dira, baina samurtasun bortitz alako bat dute. Haurtzaroko oroitzapen arraro ikusten duten bera, zarkituak dira, baina iturburu, jatorri, genesia dira. Aurrentzat mundua berria baita eta dena aldatu liteke. Dramatiko xamarrak dira, baina ilusioaren edertasun erakargarria dute, alaitasun gogo bat, gure gurasoek guretzat irudikatu zuten mundua bezain. Gero handitzen goaz, batuketak eta kenketak badaki Nereak ikasten ditugu era klasikoan, nerabezaroaren basoan galtzen gara, helduaroa dator, ate joka eta konturatzeako otsoak irentsi gaitu. Zoonomia liburu sarituari norbaitek begiratuko balio, 20. Mende bukaera urtetan langile familia baten etxe bizitzatik, aldi berean paradisu eta infernu bihurtzen ziren sukalde haien koloreekin, agian egilea imaginatu ahalko luke Haur Txanogorritxu horren antzera etorkizuna saskian bizitzaren bidegurutzean. Zoonomia barruak astintzen dituen ezusteko bestiario gupidagabe hau, 70, 80 hamarkadetan ere jaiotakoen begiekin irakurriko duenak, behar bada egilea imaginatu ahalko du Lete
poeta ehiztari horren antzera, Otso Gaiztoa hitz poetikoaren poderio zakatzen eta mundu hobeago baten ametsura Otsoaren sabeletik onik ateratzen. Hori da, Otsoaren sabeletik atera berri duten, jada horren aurra ez den aurmindu batek irakurri eta ikusi diona, baina liburu honek tankera askotako piztiak ditu, borroka asko, liburua jaio baino lehen jaiotako liburu asko. Eta horiek ezagutzen, aztertzen, menderatzen eta balioan jartzen ondo asmatu du epaimaiak. Guran ditugu literaturan eta poesian aditu biak ere ikerlariak eta irakasleak Euskal Herriko Unibertsitatean, Xabier Leteren bilagun, edizio hauetan guztietan epaimaikideak. Segidan haiek hartuko dute hitza, Lourdes Otaegi eta Joserra Garzia dira. Mila esker bioi laguntzera etortzeagatik. Bueno, eskerrik asko, ez dakit, altxatzeko eskatzen du Irigaraik, arrazoi ez izango da. Bai, mila esker. Bueno, Padronek jadanik liburuaz makina bat kontu aurreratu dizkigu, eta gu goraipemen horiekin eta gaiari buruz esan dituen kontu gehienekin oso ados gaude. Liburua aukeratu genuen. Epaimaiaren akta denon artean, boston artean adostutako tekstu bat da. Liburuaren atzekaldean zatiz erreproduzitu denez, horko kontu batzuk esatera eta azaltzera dedikatuko dut nire zatitxu hau. Xabier Lete sariaren epaimaikide izan gera, Joserra Garzia, Igor Estankona, Tere Irastorza, Itxaro Borda eta neu. 2 bilera egin ditugu eta makina bat irakurraldi gure etxeetan, eta horren emaitza honako akta honetan jasota dagoen hausnarketa da. 2022ko Lete sariaren epaimaikidearen aktan esaten da Zoonomia izeneko poemategia hautatu dugula Xabier Lete poesia sariaren irabazle modura, eta 32 libururen artean aukeratu genuela. Usta oso aberatsa izan zela, eta nahiko lan, makina bat lan, eta bar, izan genuela liburu bakar bat aukeratzen. Gehiago aukeratu izan bagenitu, egingo genuen, zeren aurtengo ustaren kalitatea nabarmentzekoa izan da. Liburuen kalitatea azpimarratu nahi dugu epaimaiak lehenik, poetika ezberdinen artean hautatu beharrak beti ere berekin dituelako zailtasun handiak, baina are zailago izan zaigu modalitate ezberdineko liburuen artean aukeratu beharrez gain, kalitate oneko liburuen artean aukeratu beharragatik. Hala ere, adostasun zabal samarra izan zen gure artean Nerea Arrienen Zoonomia liburua aukeratzerakoan. Hobetsi genuen hainbat arrazoirengatik, eta horien artean lehenengoa bere kalitatea izan zen, biztan da. Eta bigarrenik bere barietateagatik. Hau da, askotarikotasun bat zekarren liburuak, eta horregatik aipatu genuen liburuaren irakurketa atsegina, plazerezkoa zela, zeren barietateak halako divertimendu hitzaren zentzu jatorrizkoenean eskaintzen duelako. Alegia, ez da monotonia baten garatzen den argumento bat, baizik eta alde batera eta bestera sorpresarekin, ustegabeekin toparazten gaituen irakurgaia dalako. Tematikaren garapenak daukan dinamika erakargarri hori azpimarratu nahi genuke. Eta estiloak baita ere naturaltasun eta edertasun minimalista bat eskaintzen digulako. Baina minimalismo horrengatik ez dugu engainatu behar, ez da tekstu simplea. Ez dira axaleko kontuak berak hor aipatzen dituenak. Gaiari dagokionez, emazte ama gaztearen hausnarketa ezberdinei ematen die bide liburuak.
Tartean, konziliazioa edo etxeko lanen partek hartzearen auziari heltzen dio besteak beste. Humorez, baino sakontasunez. Gaiun inguruko hausnarketan ezusteko munstruak agertzen zaizkio irakurleari, poetaren lerro artean ostenduak. Atsegin hutsa. 6 ataleko egituratan zehar maitasunaren eta desioaren, gizon eta emakumeen erreturekin batera, familiaren eta aurraztearen naiz eguneroko bizitzaren auziak jorratzen ditu. Bereziki ingenio genuino bat adierazten duelarik, ironia eta umore finez, baina baita sakontasunez ere, liburuan oinazea, ukitu tragikoa eta benetakotasuna nabariak direnez. Hitza emango dio Joserrari, orain jarraitu dezan azalpenarekin. Bueno, nik uste dut Lurdesek egin duela obraren baliozpen nagusia, eta nik pixka bat egiturari helduko diot. Hau da, bigarren mailako kontu bat, baina nik uste dut kasu honetan oso importantea, ezta? Bueno, barne emozioak daude hemen asko, eta horiek adierazteko animaliak baliatu ditu nereak, eta orduan osatu du bestiario bat, baina bestiario ez ohiko bat, baizik personal bat. Eta molde hartzen dezunean, aitortu behar dugu, askotan etortzen direla bestiarioak eta landaren bidez, gero ez da zailago da, hori Jose Luisek ondo daki, ez da berririk esatea, eta orduan esan behar duzu lengua, baina modu berrian. Orduan bestiarioak eta aitortu behar dizugu nerea, pixkat, bestiario bat, bale. Baina bestiario oso berea eta oso originala, ez? Eta bestiario molde horretan asmatu du bere bizipen guztiak sartzen molde horretan, ez bakarrik bere bizipen personalak, baizik tradizioa, zientzia, esperientzia kulturalak, bere hausnarketak, bere porrotak eta garaipenak eta bar, ez? Eta Lurdesek esan duen bezala hemen, ez bestiario esan liteke ez direla axaleko kontuak. Hemen, uste dut denon artean erabaki gendula, bestiario honen xedea, nereak ez badu besterik esaten, izango litzatekela, berak esandako esaldi batean, nire ezur arteko zootik ateratzen den emea agertaraztea edo dala, ezta? Hau da, axaleko gutxi, hemen, ezta? Bestiario, pistiario personala dela esan dut, propioa, berezia eta originala, eta hori nolabait justifikatzeko edo bermatzeko esango nuke, ohiko bestiarioetan ez bezala, ze tradizio handiko kontua da bestiariona, hemen animalia fantastiko mitologikorik ez dago edo apenas dagoen. Ez bazaigu baten batek ez badigu ies egin, uste dugu adar bakarra dela fantastiko bakarra, ez da. Bueno, eta alde horretatik animalia arruntagoak hartu ditu, animalia denok ezagutzen ditugunak, ez da? Ez baldin bada zuzenean telebistatik. Bueno, horregatik animalio kasu honetan ez dira bestiario klasikoetan bezala norberaren beldurren proiekzio alamuzko zea batzuk, baizik barne emozioak, poetaren barne emozioak adierazteko adierazpen irrazional batzuk baizik, ez da. Orduan, bestiarioren egitura zaharra hartu eta berritu egin du modu eragile eta eraikitzaile batean, eta esan diteke molde zaharra premia berrietara egokitu duela nereak, ezta? Beste kontu bat, bestiario hau ez dela ohikoa esateko esango genduke, animalien, hautatutako animalien, eta esan beharrekoen artean, nolako uztarketak egin ditun. Eta hemen ere, Lurdesek aipatutako hitz klabe bat, barietatea dago, ez da beti berdin egiten, ez? Batzuetan, sarri, egiten du piztiaren izaera hartzen ditu metafora gisa edo simbolo gisa edo alegoria gisa nahi baduzu, ez? Baina bada baita ere animalia kasi bizirik ikuste dituzuna irakurtzean, ezta? Badago beste batzuk ere bai, baina poema bat guri bereziki hunkigarria iruditu zaiguna, bere bizitasunagatik hipopotamoa kasi beldurtu zaude, paginetatik aterako tezaizun
hipopotamo benetako hori. Nik ez dut zuzenean ikusi hipopotamorik, baina ladoseko zeatan asko agertzen dira. Bueno, otsoa ez da agertzen. Jose Luis, otsoa, eta hori beste diskusio bada, baina uste dut Letek otsoarekin beste otso bat aipatu nahi zuela. Beste kontua. Ez gaitezen sartu potajetan, baina txano gorritxu eta komunismoa eta holako gauza, ez da, baina politia. Bueno, guk saria eman da gero, noski erabaki hartzen dugu, jakin gabe zein dan idazlea, zein diren idazleak. Eta plika ireki gendunean, jakin genuen, Nerea Arrien izeneko bat zala, eta biokimikoa ikasketaz. Eta esan genuen, orduan honek animalien ezagutza segurtatua zeukan. Bueno, batzuk esango dute, baina horreko igual merito kentzen dio ez. Biokimiko asko dago munduan. Behar bada batzuk, Nobel sariak eta jakingo dute animali ez pixka gehiago Nereak, baina ni dakitala inork ez du osatu Nereak osatu ditu bezain poema derrik. Bueno, eta askotarikoak dira, zoomania honen meritu eta bertuteak, hemen ezin kabitu halakoak, eta beste bakar bat aipatuko dizuenik. Ariketa bisual bat oso interesgarria egiten du, eta hortaz aparte, gainera, askotan, espero ez dugun aldetik, desera ikitzen ditu uste onartuak. Hau da, bada hemen borroka etiko moduko bat, estetiko etiko bat, zoragarria. Iz bitan esan da, poema bikainak. Mila esker. Eskerrik asko, Xarra eta Lourdes, egia da, balio handiko gauzak daude, leteren obran eta oraindik esan dezun bezala argitu eta nabarmentzeko asko du bere lanak. Lete toten bat izan zen eta haren ekarpena ez da inondik inora agortu. Haren izena daraman sariaren historian jasoko da Nerea Arrien Elordiren izena ere eta bere literatur bidea hasi besterik ez da egin. Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Sailak 2 urtean behin bideratu, sustatu eta babesten duen Xabier Lete poesia sarian irabazleak 12.000 euro jasotzen ditu eta Jose Ramon Anda eskultorearen artelan eder hori. Eta saritutako lana alorre honetan oinarri eta erreferente zaigun Pamiela argitaletxeak argitaratzen du edizio ederrean, hortxe begibistakoa denez. Guztira, 34 lan aurkeztu dira, guztiak euskerazko lan originalak eta argitaratu gabeak, beraz, 6. edizio honek inoizko olerki bilduma kopururik handiena jaso du. Euskal olerkigintzak bizi duen berpizkundean datu oso garrantzitsua da hori, Europan hitz egin eta idazten diren hizkuntzetatik zaharrena delako euskara. Nazioarteko 6. Xabier Lete poesia sariko epaimaia, Lourdes Otaigik, Igor Estankonak, Itxaro Bordak, Jose Garziak eta Tere Irastorzak osatu dute. Eta zoonomia izeneko lana beste 33-32 lanen artean aukeratua izan da saria jasotzeko. Xabier Lete euskarazko nazioarteko 6. poesia saria Nerea Arrien Elordik jasoko du, zoonomia lanagatik. Nerea Arrieni saria emango dio Arkaitz Milan kultura diputatuak. Txalo bero bat, txalo handi bat, bestia domatzaile handi honentzat. Bueno, nola eskertu
liburuagatik esan dituzuen gauza eder guztiak, bete-betetan nago, ia nola usten diodan. Baina, bueno, pentsatuta neukan kontutxu batzu kontatzia, bueno, ez liburuaren nondik norakoak ez, baina bai zerbait pertsonala edo ez, nondik ze hasi edo daukan liburu honek ez, zeuek jakiteko. Neri txikitan tristatu egiten ninduten soek eta zirkuek, izugarri. Bai. Eta bertara juten nintzanean, beti saiatzen nintzen animali hoietan, nolabaiteko gizatasun zantzuak edo aztarnak bilatzen. Tipikoa ez, gorilen gizaki begirada hori edo loroetan berbak eta nolabait edo tristura hori edo pentsatzen nun apalduko zidala. Nork esango zidan urte asko geroago kontrako prozesua egiten ibiliko nintzala, ez? Hau da, pixkat robotizatutako edo gizarte baten animali zantzu horiek gizakietan bilatzen ibiliko nintzala, ez? Eta sonomia bada pixkat hori, ez? Zantzu horien bilaketa. Eta ez, esango nuke ez bakarri instintu zantzu horien bilaketa edo, baizik eta bada borroka bat, nomia pertsonal bat aurkitzeko modu bat. Neure berbak. Nik hau idatzi dudanean neure nomia, neure berbak bilatzen ibili nintzen. Bada ipuin bat oso aspaldikoa eta nik ere aspaldi irakurritakoa Paul Austerrena, zeinetan umetxo bat giltzapetzen duten gela batean, jainkoaren hitzak edo hitz originala zeintzuk diren aurkitzeko. Ni azken urteotan etxeko andre bezala lan egin dut eta sentitu ditut etxeko horma horiek, ez? Ez bakarri fisikoak, baizik eta simbolikoak, ez? Azken finean, etxean lan egiten dugunok inork ez gaitu nahi ikusi. Eta inungo afixetan eta ez gara agertzen, eta horrek sortu zidan niri neure berba horiek aurkitzeko inpultso handi bat. Eta inboluzio hortan edo atzerakada hortan, zeure berbak topatzen zaudenean, berben aurretik beti daude zentzuak, ez? Usaimenak, taktoa, instintuak, eta hortxe agertu ziren animali hauek. Atzera pausu edo atzerako evoluzio hortan. Eta askotan neure buruari domadorea hotza nabaritzen nion eta borroka bat bezala neukanez, hitzokin. Da beti gertatzen den moduan, ez? Mundu honetako hitzak agertzen ez direnean, agertu zen poesia. Eta poesiakin lortu nuen ulertzea agian piztitzarrek baino gehiago beldurtzen nindutela Edurnizuriren aurrean, etxeko aurrean agertzen ziren oreintxoak, txoritxoak, untxitxoak. Hori pixkat lotzagarria zuertatzen da gerra sasoi hontan aitortzea, baina nik uste dut aitormen hori ere badagoela sonomian. Gogoan dut sonomia bukatu nuenean idazten guanteak plastikozkoa jantzi eta komuna garbitu nuela. Hortxe errealitatearen eta poesiaren muga lauso hori hortxe beti flotatzen edo ibili da
nire barruan, ez? Barru zikin bat garbitzetik beste barru bat garbitzera pasatu nintzen. Eta horregatik eskertu nahi dizuet epaimaikideoi, Joserra, Lourdes, Tere, Igor eta Itxarori, komun zulo horietan, arraskabuxatuetan, alfombra azpian, amantal zikinean, horretan poesia ikusi duzuelako, bihotzez eskertzen dizuet. Eta, bueno, eskerrak ere eman nahi diot Jose Angeli eta Pamielako lagunei liburu zoragarri hau egiten laguntzeagatik, bertoratu zareten hoi, Arkaitzi, Garaziri, Jose Luisi, nire kamadari, baina batez ere eskerrak eman nahi dizkiet, enamoratuak zapaltzen dituzten ehunankei, 3 bihotzeko lagarroei, hipotekamoei, eta bar, eta barri. Mila esker, bihotzez, oso eskertuta nago, eta, bueno, eskerrik asko. Bueno, segidan Nerea Arrienek zoonomia poema liburuko lanak sorta bat, lagin bat, irakurriko digu. Garazi Navasek emanaldirako propio sortutako zuzeneko musikak lagunduta. Adi zoonomiako ateak irekiko ditugu eta.
Krotalus sugea. Sugearen mudak dira nire jantziak, zetaz beteta armairio barruan, beldarrez nire azalean. Beraien artean, tulbeloa, zulo batekin erdian. Egin nuen lixatu eta lixatu astelen eterralean. Badakizuzuk, kristal garbitzaileak zapaltzen dituen fakirrak. Egun sentiak leiotiki ies egin zizunean. Zikinagoa behar zuela izan paradisuak, lapiko bakoa eba, ume jaten dituztela zagarrak, sugeri gabeko berienda saskietan. Sugearen mudak dira nire jantziak, eskatez eginiko nortasunak. Ama, alaba, maitalea, etxeko Andrea. Badakizuzuk, biluzik ikusten nauzun saietz gabeko adanak, horiek erastea, benetan zaila dela. Irunda enara. Nahiko nuke etxe kanpoko errekpideak pasilloko moketara ekarriko bazenitu. Enaren esodoak, beroaren errutak, nahiko nituzke nire gorputzeko mapara doitu. Egin ditzatela okerreko bidaiak, egaz berotikotzera, olatuz bihotzetik burura. Sinistu nahi dut, maitatu daitekela alderantzira, kanpokoa barruan dagoela. Brodatu ederraren atzeko aldea, orratzaren akatzak agertzen dituen bizitza dela. Nahiko nuke zu jakitea, batzuetan, eskaratzilunean eskutatzen den saguzarra, enara bera dela.
Megabiz txoria. Tiro hotza zuten gure maitasun soinuek. Umetokira puntatu, ama Arnaldu, eta emakumea hil zenuen. Tira ba, esan nizun. Kontu zibili zure arma horrekin. Baina ez zenuen jakinon sartu, eta hil zenituen hainbat txori. Okilak alde egin zuen, baina kulparen abia umetokian zulatuta. Mokokada errepikakorren soinua zuten egun haiek. Gero, udaberriak etorri ziren, arrautzatxoak, eklosioak, eta txori gehiago hil zenituen, laboarenak, uso zuriak. Zikoinek Parisera alde egin zuten, baina umeak zehazkan utzita. Lurrean geratu ziren lumak jaso genituen, negu hotza berotu zuten, maindire eta edredoiaren zorroetan sartuta. Bultur putrea. Ez bota nire arrautzak balkoiko geraneo gorrietara. Badakit alegria ematen dizutela, zure amari bezala. Ez bota nire arrautzak egunerokora. Gustoko dudala uste duzun horretara. Gorputza desaragitu, desokupatu, ez deustu, aproposil. Utzi dagokidan espazio hau. Amantalak lurrera erortzen ikusi, zu airea bezarkatzen. Ez saiatu ni ongarritzen, badakit alegina egingo duzula. Desio dut airea izan, ezer, berri sortu guztineko estatua bezala. Ez saiatu etxe zaharronetako abeak eusten. Ez urestatu lorategiak. Utzi eskaratzeko baldosetan sasiak hasten. Komuneko umedadetan zilarrezko arrainak ugaltzen, logelako paretako karea zabeltzen, utzi berriz jaiotzen. Oker, zalantzati, ondatu, erdoil, uger. Ez nazazu berpiztu. Ez piztu arnazgailu artifiziala. Eraman nazazu teiatura. Utzi heriotza honetaz, asetzen putren zintzurrak.
Antxoa luzida. Zein zaila egin zitzaidan pentsamenduak eraustea. Antxoa karraskan lepo gabetzen jardutea. Zinkadak ekarri zuten baporek oraimenaren portura. Kontzerbera, zen sukaldea. Ezurrak entzen zizkidan eskua, zurea. Gatza botatzen nion eskontzako arrosari, burmuinari, salasoian bezala. Iraun behar zuen ilusioak, oroitzapen onak, gutaz nuen irudi ederrak. Kaioen karrankak entzun nituen teiatu gainean. Mokoan eraman zuten emakume gazitua. Arraskan geratu zen burua zintzur eginda. Arrainaren amnesia, 3 segunduko memoria, lora sepana kanilan. Antxoa karraskan lepogabetzen jardun nuen. Oditeria buixatuz, ustel usaina edatuz. Eskabiaz gaixotutako katuek bazterrak bete zituzten, oroitzapenen ezurrak hankartean zituztela. Cervus virginianus oreña. Mina sortzeko plazera kontrolatu behar zuelako herrieta egin nion. Bambi efektua haren begietan. Zeru oso bat bere gorputz txikian. Betile erraldoiak liskatuz, airean mugitu zituen zaharkitutako modelo dikotomikoak. Nola maitatu versus nola gorrotatu. Baskalosteko ni atera zuen aitak. Bere ahotsa entzun genuen bromaz beteta, arropustua, harri batez 2 kolpe, esan zuen. Eskopeta bezala maneiatzen aitatasuna, beti kargatuta. Heriotzaz kexatzen, edota maitasunaz barre egiten utzi zien. Koldarkeria sotil, adeitzu, eta aldakorra zebilen beti airean. Bruma umel gris dentzoa. Sukaldea zeharkatzen ekiditzen zidana. Bambiren ama hil nahi izan nuen, amatasun berria praktikatuz.
perfumez lurrindu amantal zikina. Baina, orain kumeak begiak liskatu zituen, eta ezin izan nituen maitasuna eta lana banandu. Ezin izan nuen, mailaren erdian emakumea azaldu. Ama batek egin beharrekoa ezin nahi da ordaindu. Ursido panda eta ekus zebra. Badaude, untxitxoak lastantzeko esiak dauden aurrak, katutxokin jolasteko, eta arrainontzietan aitatxo eta amatxo bezalako arraintxo laranjak biraka ikusteko, ume pandak, pelutxesko abereak, arrosaletako esteien ondorengoak, besarkatuak, usnatuak, desiratuak, izen modernodunak. Amatxo panden esne zuriz, zuri belztuak. Badaude, hortzak estutzen dituzten aurrak, aur depredatzaileak, aur kanibalak, oianeko bestien aurpegia duten aurrak, gozea, euria eta hotza bezalako panpinak dituztenak, Mediterraneo itsaso beltzean lotaratuak, zuri beltzak hauek ere, baina bestelako espeziekoak. Ume zebrak, begi hortz zuri, azal beltzekoak, marra pijama dun zaldi basatiak, profeta izena dutenak. Telebistan eta esiatzeko soetan baino ikusi nahi ez ditugunak.
hippopotamus. Eskutik helduta, oianean sartzeko adorea izan genuen. Irribarre handi sartu gintuen hipopotamoak, bankutik atera genuen jadanik eskuetatik askatuta. Hipoesia erantzi zigun, letra txiki zidatzia. Hain zen otzana ekonomiaren legeekiko, hain doia gravitatera, non gehiegi pesatzen zuen ametsa izateko, gehiegi ukitzen zuen lurra. Bion artean lo egiten zuen, lokatz bainu ostean. Marroi handia usten zigun izaretan, itsaso zikua baineran. Hain zen baldarra, hain detaile bakoa, ze oian apurtu zigun, txortan egiten genuen ohea. Handia zen, astuna. 50 urtetan elikatu beharrekoa. Ogi gogor burges txikia usten zigun, noizean behin, hilaren amaieran. Urte hasieran jabetza eskritura, harreman transazionala. Animalia abegikorrak harrapakariak dira, esan nizun behin begietara begira. Gure denbora jan zuen, hautza hartu zigun maitasunak. Bankutik atera genuen hipotekamoak, hipoesia erantzi zigun, poesiaren azpikoa. Oktopus olagarroa. Bizi nahiko nuke alde egiten duzun ozeano horren barruan. Beste ohe azpi horretako itsasoan. Hiru bihotz hauek erabili, bestelako amodio horretarako.
bestelako maitasun horretan. Odol urdin hau, emozionina odolau, kobre odola, erregina odolau, ama odolau, Virginia odolau, odol zerutiarrau. Ordezkatu, gorritu, infernutu, hemoglobinaz, burdinez eta pasioz bete, ipitzaz garbitu ahoko berroa ederrak, tinta beltzaz estali zeru urdinak, espaloietan aurkitu santuak eta jainkoak, biraoz betetako otoiak, eta besarkatu. 8 esku hauekin, estutu. Nahiko nituzke, 7. pisuko etxea itxi, eta barruan giltzapetu. 3 bihotzeko maitasuna galdu duten umezurtzak, eraildako ama, senarra larguna, eta garroz heldu ezin diren kirten gabeko lapikoak. Pika Mika. Mika ezin nuen urrezko txampona ekarsi esadan. Prakazuloetako berna gaztea estali nahian, kostaldean etxerik ez eta tristura bidaltzen genuen oporretan. Badakizuzuk nola ibiltzen ginen, segadetan gora, arboletan bera, nagusiak belarsikuak egiten zituzten agostuetan. Musu eman zenidan, gogoratzen alzara. Mika atzetik nuelako azerretzen zinen. Poltzikoa beteta nahi nuen, etorkizuna epel. Zuk poesia zenekien. Pesoa, Pizarnik, Baudelaire. Nik zer esango dizut, basalorean nintzen.
abiatik kentzen izkion kaldereroen pultzerak, metal alambreak, latpiko urrekarren kirtenak, behin belarritako ugar bat. Ezin zuk azaldu txartalbitzailearen alabari, zer zen benetan balio duenak. Mika bat ezin nuen joan zinenean, nera bezaro doratua ekarzi ezadan, udazkeneko osto kobretuetan. Patata tortilla egiten nuen, eguzkia harrapatu nahian. Badakizuzuk zer den denbora eramangarria, segundo utza, izkinari gabeko udaberria. Zer esango dizunik, txatar biltzailearen bihotzonekin. Krepuskulo euria horia utzi ezinik, Mika hil zitzaidala bustuan. Ordurako banuen etxea kostaldean. Entzun, doministikua, arrausia, estula, inspirazioa, espirazioa. Sotina, negarra, aienea, garrasia, oihua. Entzun, azperena, zizpurua. Entzun, karraka, balaka, piruka, marrusa, arrantza, orroa, marmarra, kaaka, kukua, kukurrukua, txirri-txirria, txistua, txioa, urruma. Entzun, zaunka, ulua, intziria, aiuma, dausia. Entzun, nire arnazan bizi den garradun piztia. Entzun, astiro zahartu nahi ez duen aberea. Entzun, nire ezur arteko sotik ateratzen den emea.
Nerea harrien espezie berri bat aurkitu duzue, epaimahaikideok. Zoriona berriro, sari banaketa, lan sarituaren aurkezpena, eta rezital batek gaurko ekitaldiko ospakizuna borobildu dute. Euskal Poesiaren festa handia ospatu dugu Donostia ederrean, Xabier Leteren oroimenak konbokatuta. Melodia hau, otxoak eta txano gorritxu, bainik asko dugu ikasteko, goxarrak esplikatuko digu. Hori dana, zenba dagoen, simbologia horren guztiaren atzetik. Garazi Navas, mila esker gaurko egun bikaina posible egin duzuen guztioi. Gabon pasa, mila esker zuen laguntzagatik. Seme alabak hor dituzu, ezta? Ez dakite udako planetan sartzen da aurten sendabibara elkarrekin jutea, baina, bueno, bi aldiz pentsatu. Besterik gabe, eskerrik asko eta hurrengora arte. Txalo, bien.
Bravo.